ongiek barri da, noi. Bejoan da izuela, egulani mafur honekin etorrizaretelako. Bueno, euskera zerbitzutik antolatu dugu izan dizkio hau, Xabier Blankidea eta Lio bidegarenetan, baina Belen Urangak asko lagundu dugu, eta hasieratik ere izan dugu laguntzaile eta loko emaile, bidezkoa iruditu zitzaigun hasieran eta eskerrak eman ezaztua, eskerrak asko diren. Ilusio handiz pasatu dugu ziklo hau. Euskara, bestela eskara, ekin dugu izenburua, Gontzon Garateren esaira zar bat baliatuta, iruditzen zaigulako hitz gutxitan asko esaten duena, edo dena esaten duena, ezta? Gaurkoaz aparte beraz, gaur 8, Jose Manuel Odresola etorreko zaigu, marionetara bertara, abertzaleak eta euskara mintzaldia eskaintzera, gaur 15, hilaren 15ean zuzen ere, Jon Sarasua etorreko da, norabideari begiratu batzuk, bere hausnarketak gurekin konpartitzera, eta otsailaren 29ean, hilaren azkenengo asteazkenean, Zumaiarrekin osatutako mahai-inguru bat egingo dugu. Bertan izango dira, Belen Uranga, Martin Peñaloa, honbaiten ikusi dudana, Jon Maia eta Josu Balekin. Denak ere, bakoitza bere arlotiko azeresan handia daukateko. Zikloa, hitzaldi zikloa izango dela esan dugu. Horrela ikusten dugulako guk ziklo bat izela, bere osotasunen, ezta? Hitzaldi bakoitzak bere baitan duen balioa ukatu gabe, eta gabe, iruditzen zaigu izlari bakoitzaren ikuspuntuekin eta denen ikuspuntuekin beste osotasun bat iritsi daitekeela, ezta? Eta euskararen eta bere egoeraren argazki osatua bat egin dezakeela. Horregatik, nik gonbidapena egiten dizuet, gaur hona etortzaren bezala, beste guztietara ere etortzekoak, eta horrela gutareko bakoitzak egingo du bere osakera, ezta? Bere puzuletxoa osatuko du. Eta ere gehiago, benetan animatzen zaituztet eta eskatzen dizuet, hor bukaeran ez dakit inoak ikusi ditu, baina bantxe banatuko dizkizuagu, horretxo batzuk prestatu ditugu, gaur entzuten duzuenarekin, eta datozen egunetan ere horrengo dira, bururatzen zaizuen ideia, pentsamentu, burura etortzen zaizuena horre idatzi eta jasota usteko eta gukero jasoko genituzke. Igual zaigu, esekin idazten dan, zetak idazten dan, atxebekin edo atxegabe. Burura datorkizuen hori idatzi eta eskartuko genitzuekia gurekin konpartitzea. Gero hori baliatuko dugu main ingururako, eta ditekena da, gero bueltako ere jasotzea. Artara bai benetan, danon artean osatutako puzle izan dezakela eta zenbaiten artean ego genuke egoetan zera osatuago. Hori esan da, gatozen gorkora, hemen arguan dokalana Fermin Etxegoien, txantxetua, Bilbotik etorri den arren, idazleak, kazetaria, hainbat mediotan ibilia, ETB, Berriak eta bat, 2010an Euskal Saria jaso zuen autokarabana novelagatik, jakin badak gainera hainbat eskolarrean zehar hainbat irakurletan irakurtzen ari da dituko dela, eta bere proiektua izan duena. Eta hori baino lehenago urtea 2004an Neurona eta Zeurona saiakera liburu idatzi zuen, eta liburu horretan jasotako ekin oinarrituko du. Euskara eta estetika. Batek baino gehiago esan dit, ze lotura bitxia. Esaten duzkera konotan, euskararekin lotura bitxia gorik egin dela, eta hor, Daviden polemika esaten ez, ez da gorko kontua. Gure euskara eta estetika. Bestatik esan dit, hori zer da, estilistikarekin lotuta dago? Eta beste bati komentario entzut digot. Hori zer da, euskalduna jasteko daukagun estetikarekin lotuta, Salomon kremailera duen botak eta txandaleko gantzak eta forreko lagun. Bueno, nik uste, bai bata eta bai bestea, danok ere okerzamos egintzara, eta kontua beste bat eta bainago, baina jakin hori eskizuen asalduko gaur. Beraz, beste gabe, mila esker gure gonbidapen amazkaratik eta zurea eta. Arratzate. Zumaia herriak emakume izena da, ezta? Nola deitzen zara, Zumaia deitzen ez. Amaia, ez, oderantziz, nire izena ez baita A lehen letra jazten, bezik eta Z azkenekoaz.
izen ederra, nola nahi, emakume baten dako, are gizon baten dako, Zumaiak esan dit, Zumaiak esan diot. Hain ederra nometan azter, entzungo baitugu, kanpotik etorri ere, demagun Real Madrid taldeko jokalari famatu baten alabaren deitura gura. Zumaia, Iziar, Enoa, Aitor, Iker, Gorka. Hain dira ederra euskal izena. Zazi eta lambro guztien gainetik ederrak gainera. Ondo, adierazten dutelako zer. Egon kortasuna, erantzun dute. Substantiboa den zerbait. Ezenez aldakor edo adjektiboa. Euskal izenak egun izen baitira, ondoko hizkuntzetako egordea, izen ondo bilakatzeko joera handiagoa dute. Fernando izenak esan nahi du ausarta, Alfonso izenak bi izen ondo hartzen ditu bere baita, noblea eta prestua. Garbi dago, beti egonda garbi, gure arrakasta substantiboa da, adjektiboa, zaila adjektiboa ez da, adjektiboa baino. Gure izenak gustatzen dira bai barruan eta haranon baita kanpoan. Zer esan, ordea, gure izen ondo edo adjektibo ez? Airea mote dira, adjektibatzen onak alagara euskaldunok. Ez dakit on ala txar ote garen. Ez dakit, hain zuzen ere gure adjektiboak ez ditu dalako ia airean izan oten, beste hizkuntzetakoak ez bezala. Eusko Jaurlaritzako hizkuntza sailean banengo, arduradun noski, adjektiboen aldeko kanpainari ekingo nioke, eta eder, zistrin, galant, zikin, airean jarriko dituzke edabideen bitartez. Zertan gari naizen, iragarri gabe beti ere, uste baitut, hobe dela, jendeak ez sentitzea, atzera ere, lekzioak ematen ari zaizkidela, ari natzaizkidela. Euskara kontuetan jende gehiena, ezinean gabilerako, egin behar omen lukeena egiteko, funtsean euskara batuan bizi, euskara jatorrean biziko balitz bezala. Seguro nago bestalde, Zumaian ez dela inungo beharrik iragai batu ditudan izen ondo edo adjektibo ezagunak generatzeko, seguro nagoelako Zumaian badirela airean dozenak adjektibo komun, denok ulertzen ditugunak, zein berezko. Hau da, Zumaian sorturiko edo moldaturiko izen ondo bereziak nola ditz trinkoen erabilera oikoa, ika eta noka izkerena. Zuek ez baituzue behar, seguru nago Jaurlaritzaren euskarazko lekzioi, ere dutxego nireak, ez da modu subliminareak ere. Imagina nezake, alere, beti zuen meminarekin, hizkuntzaren plazerra bidean galduko luken Zumaian egitea. Noiz. Lehen adierazi bezala, zuen euskara jatorretik, euskara batura pasatzea. Baina noiz zehazkea. Demagun etzaizuela gertatzen berria irakurri eta goenkale ustera. Baina demagun, bai gertatzen zaizuela, pelikulak osorik, hau da, euskara batura beste hizkuntza batetik itzulitako pelikulak, ETV baten ikusi behar izan ez gero. Lehen aipatutako batik, pelikula edo film batek errealismoa jatortasun bat islatu nahi du. Baina oraingoz, errealismo jatortasun nahikorik ez duen hizkuntza ereduarekin talka egingo du, nago pelikula horren gidoia, hain zuzen filmetako euskara batuarekin alegia. Eta Zumaia gerta daiteke kortozirkuitoa, eta bertako euskalikiaz opaitago hain urruti euskara batutik. Denok akigu zer gertatzen den beste Amerika euskara tokitan. Tira, zer beste Amerika euskara tokitan, ez gaitezen engaina. Krokodilo hitza, euskararen sozializazioaren guztiz aurkadoa non nahi. Frantsesez bizidiren euskaldun batzuen kasuan espada. Hau da, euskal hiztunen gutxiengo erabatekoari begira hartutako erabaki oztopatzailea da kokodriloari krokodilo deitzea. Eta krokodilo hitzaren abezala beste duka erabaki oztopatzaile, edo zuzenean ergel, gehiago, aurkilezazke edozen esploradore nekatuk. Ezinbestean, nekaturik eta akiturik sekulako nekea sortzen baitu euskara hizkuntzaz bere osoan jabetu nahi izateak. Jatortasun eruntz, zein akademiaruntz begira. Askotan, gehiegitan, kontrako bideak betira.
paradoxikoki, Jaun Andre Zumaiarrok, ni bizi naizen tokian balitere ez kontrakoa, baina bai gauza bera zehatz mehatzez gertatzea. Ni bizi naizen tokian, lehendik ere oso jente gutxi baita uka, ia inork ez dauka egia esan. Euskara batuarekin alderatu beharreko Euskara eredu jatorrik. Ni neu, Jaun Andre Zumaiarrok, Bilbon bizi naizen dago. Eta Bilbon, Euskara batuarekin alderatu beharreko hizkuntza eredu jatorra ez da izaten Euskara jatorra, baizik eta, bai, esmatu duzuen moduan, espainola jatorra. Oso jatorra izan daitekena gure Euskal hauetan, bai horiz, espainola hizkuntza. Horreko batean sartu nintzen Bilboko liburu denda ezagun batean. Euskal liburu dendarik ezagunenean, esan nezake ere, bere zehazgabean zeote Euskal liburu denda izate hori espaitu soilik Euskal liburu da esaltzen, ez da? Bere zehazgabean denok ulertzen dugun moduan esan da, Euskal liburu dendarena. Guti bezala dendariak, erderaz, espainolez, ari ziren haien artean. Bezeroekin ez ezik, baita haien artean ere, edo okerrago, bezeroekin euskaraz, jakin gabe bezeroek euskara ulertzen duten ala ez, naiz haien artean, erderaz. Denok, dakigun arren, denda horretan lan egiteko beharrezkoa dela euskaraz jakitea, eta ezinezkoa dela dendari horiek euskal dukez izatea. Baina garbi dago, eta esango dudana ezin da esango du simpleagoan, garbi dago dendari horiei itzaiela, haien artean euskaraz hitzegitea gustatzen, espainolez hitzegitea gustatzen zaien bestea. Naiz, era berean, jende asko pentsalezakeen denda horretan lan egiteko, euskararen ezagutzaz gain, euskararen ateko konpromisua nola bai akreditatu beharra ere badela, zein, seguro nago ekarriko dizu dara, bat baino gehiago notatzen ari dara, militantzia politiko jakina ere. Nik ez dakit arestiko guztia, ustezko bete behar horiek eskatzen gotez ez dien liburu dendako dendari egin, baina ia seguru nago, Bilboko denda horretan, ezer elitzatekela aldatuko, dendarien arteko euskararen erabilerari dagokionez, bihar bertan etorriko balitz, Euskal Herriko independentzia. Are gehiago, zera uste dut horrek. Ezer ez litzateke funtsean euskara kontuetan aldatuko, Euskal Herriko independentzia bihar bertan etorriko balitz. Eta orain arte gozatu ditugun aurrera pausoak, nahasturik ikusiko genituzke aurrerantzean ere, orain arte sufritu ditugun atzera pausoekin. Azteko zeta bat, iztunen motivazioan ezer elitzateke aldatuko independentziarekin. Ez bada txarrerako aldatu, independentzia gauzatu ostean, helburua lortu adela pentsatuko eluke euskaldun asko, baina independentzia eluke eragingo euskaldun askoren baitan erdarak duen nagusitasuna amini bat ere moteltzea. Independentziak ezin duelako aldatu, jendeak barnean darama gogo linguistikoa, plazerean eta jatortasunean inarritzen dena noski. Konturatuko zinetenez, nik ez dut euskaldunei eta erdaldunei buruz hitz egiten. Niretzat bi kategoria horiek aspaldi ez baitira existitzen, eta existitzen baldin badira, nire ustez, aski kontu irrelevantea da orain euskararen salbazioa. Erdaldun petoek zer egiten duten eta zer egin beharko luketen euskararekin, niri bost orain egin dezatela nahi dutena. Niretzat garrantzia daukana zera da orain. Gutariko bakoitzaren barruan diren euskaldunaren eta erdaldunaren artean nor nagusitzen den. Hori da benetan garrantzia daukana. Baina oraindik ere aditu askori, ahoa betetzen zaie, erdaldunei buruz hitz eginez, arazoa kanpoan balego bezala. Hau da, erdaldun horiek gugandik kanpo balego bezala. Eta ez daude noskik gu gara erdaldun horiek. Gauzak horrela, euskaraz hitz egin, euskara erdara baino gehiago gustatzen zaionak hitz egiten du. Eta euskaraz ez hitz egin, euskara erdara baino gutxiago gustatzen zaionak ez du hitz egiten. Gainerako kontu motibatzaile guztiak, motibatzaile marginalak dira gaur egun. Adibidez, norbera arbasoen segidadera sentitu nahi izatea, adibidez, euskara burujabetasun mentalaz edo kosmogonia propioaz osatzen dugula,
adibidez, hizkuntzen arteko ekologiak, hizkuntzen arteko berdintasun egoerara eramako gintuztela. Motibante marginalak dira gaur. Euskara ez den beste zerbait bilatzen dutenengan baino eragiten ez dutenak. Euskaraz hitz egiten duelako nagusiki, euskaraz hitz egitea gustatzen zainak. Zergatik idatzi du Arnaldo Otegik bere liburua gaztelaniaz? Erantzuna begibistakoa da. Begibistakoa baino gehiago, ulergarria. Are, errespetagarria, norberaren baitan nagusi den jatortasun idiomatikoa errespetatzearen alde gauden neurria. Horregatik kontua, edo nire liburua behintzat ez da inolaz ere, outing bat hemen Zumaian egitea, A esan eta B egiten dutenekin. Arnaldoren kasuan gainera oso bestelakoa litzateke askoke egin nahi genioen outing, ez da? Espetxetik aterako lukeena, ez. Nire helburua izatekotan, egia ikontu berra ez zuetik ezabat, jada helburua arbirik euskararen salvaziorako bidean, esartzeko diren ideia nagusien inguruan, iruditzen baitzai, ideia nagusiak emanda daudela alde guztietatik. Bai esentzialismotik, bai estetizismotik. Beraz eta bakoitzak besarka dezaban nahiago duena. Eta ez dut uste, hemendik aurrera, askoz ideia hoberi ze orain arte proposatu izan denarekiko oso ideia desberdinik eman algo direne. Esan bezala, ez da independentzia irabazten dugun egunaren biara honean ere. Euskararen aldeko borroka eta independentziaren aldeko borroka ezpaitika borroka berbera. Eta independentziak eman lezakeena onartuta ere, funtsean euskaraz dakien administrazioa toki guztietan ezartzea. Bere mugekin, beti ere, nagusiki erdaldunak diren eskualdeetan administrazio euneko euskaraduna administrazio euneko euskaraduna ezartzea matxina da eragingo lukeela euskalde horietan eta bosta xola arrazoiak guk ala haiek duten, abertzaleok ala unioniste, matxina da berdin kontroleko ditzateko. Horban, zertaz da? Euskara zabaltzeaz, jendeari bizitza atseginago eginez. Eta hau ez dio, ontasun edo onkeriaz, beste erremediorik ez dagoelako baizik. Lehen helburua euskara zabaltzena. Beteko baita, bigarrena, biztunen bizimoduan atsegin suertatzea, betetzen den neurrian. Eta bestela, ez dira ez bat ez bestea beteko. Elkar besarkaturik baitaude, guk nahi ala ez. Gauzak errazago izatea nahi genuke, noski, justoagoa izatea nahi genuke. Baina ez dira, eta ez dira izango, ez da independentziaren ostean ere. Portugal independentizatu zen garaian, hau da, edabide modernoak asmatu eta zabaldu horretik. Independentizatu izan bagina, Portugal bezain buru jabe izango ginen hizkuntza kontuetan, beraz eta immune Espainiarekiko. Espainiako zein Frantziako edabideen aurrean eremu babeskua ginateke, baina ez gara, eta independentzia orain badeko gure komunikabide nagusiek berdin jarraituko lukete espainolez eta frantsesez izaten, atenzion, guk nahi dugulako. Euskal Herriak, espainolaren eta frantsesaren sozializazio modernoak luze, zabal eta sakon gertatu dira. Hasieran, estatuen eta administrazioen indarkeriaren bidez. Naiz ondoren, hizkuntzak eurak, bai espainola, bai frantsesa, gutariko askore baitan errotu egin baitira. Eta hain handia, edabideen bidez, kanpotik gure barneraino etengara esartzen dena. Guk inungo esfortzurik egin gabe. Espainolaren naiz frantsesaren baliabide kolokialak, kultuak, humoristikoak, filosofikoak. Non eta gure baitan loratzen doan erdara azkenean oso jatorra iruditzen baitzen dugu. Eta hau ez da desagertuko independentziaren egunaren ostean. Ez dugu hilko barruan daramagun hain kume linguistiko oparra. Nola aplikatzen dugu ordea barruan daramagun kume linguistiko ustez eta preziatuena? Gure euskara maite zakarra. Zer sartzen zaigu kanpotik barrura? Euskarazko komunikabideen bitartez. Lehen aipaturiko baliabide kolokialak, kultuak, humoristikoak, filosofikoak, hori da galderaz. Gauza
evidenteak dira, gero eta evidenteago. Eta guk ez baditugu evidentetzat joan nahi, etorriko dira berriak, etorri dira jada gazteak, eta hau guztia leporatzen digute inungo diskusio ideologikotan murbildu gabe. Izan ere baliteke gaztebiek gu bezek independentista izatea. Eta konplexurik gabe, modurik krudelenean, aspaldian ahantziak nahi genituen esandiko gorrenen bitartez. Eta entzun nahi ez duzuenok ez talde belarriak, oso gogorra egiten baita, atzera ere, naiz orain gure umeen aldetik etorri izan, entzun behar izate euskara zaila dela, ez praktikoa, baita pobrea ere. Ba ez da egia, erantzungo digu, ez da egia, izan ere, kontrakoa da egia, euskara aberatxegia dela, aberatxegia bai, korpez sozializatzeko. Kotxo, mantxe guatu zen, pentsatu aldugu inoiz, posibilidade horretan. Bai, noski, horixe pentsatu dugula. Edo hobezan, pentsatu zutela. Txillardegi zenak denen buru. Zer da euskara batua? Euskararen aniztasun formal aberatsa eta kontrola gaitza. Bide nagusi bakarretik zabaldu nahi izatea baina. Intuizio, bihozkara, ezin zuzenagoa izan zuen Txillardegi duela 60 urte. Sozializatuko bazen, euskarak behar zuen forma estetika bateratu da. Horda, enaiz inora llegatu eta gurpil zoroan kateaturik nabil, edo zer? Tira, atera dezakegun konklusioa da, gauzak egin zirela, euskal gintzatik egin, esan edut, egin zitezken moduan, egin behar ziren moduan. Eta lehen etorkizunari buruz esandako berbera, alegia, segurunik inork ez duela ideia genialik proposatu euskararen guztizko zabalpenerako, antzeko zerbait esan beharko genuke iraganera begira ere. Gauzak egin zirela, egin behar ziren moduan, eta seguruenik inork ez zituela gauzak asko zobetu egiko, euskal gintza barrutek egin esan dute. Erabakiak bere esku izan balira, ez bada krokodilo bezalako erabaki estopatzaileak hartu izan, noski txikikeriak dira, Txillardegik eta lagunek egin zuten lan mire ezabakia da. Baina kontestua orain, euskararen testuingurua 2012an, ez da euskalduna eta erdalduna marra aski garbi baten arabera bereizten dituena. Ez da duela 50 urteko egoera berbera. Baizik eta ia kasu guztietan, euskalduna eta erdalduna norberaren baitan bizi direla erakusten digun egoera post-euskalduna. Eta honek bai eraman beharko dituzke nire uste balean, euskararen sozializazio azkar eta selektibo bat bultzatzera. Airean jarriz, edabideen bitartez aireratuz, beste, euskal hiztunen konpaktazio linguistiko ia inkonsientea ekarriko duten baliabide kolokialak, kultuak, humoristikoak, filosofikoak. Sinergia linguistikoak bilatuz airean ari garenon artean. Zenbat harrema bestuago, orduak eta posibleago, konpaktazio linguistikoa hiztunen baitan modu ia inkonsientean gauzatzea, erdagarrekin gertatzen zaigu moduan, etengabeko oiartzun baten modura inguratzen gaituelako guk nahiak nahiz. Zorionez, airean gaur egun ia denok ari gara internet bitartez. Sekulako mesedea egiten ari zego internet, ez daukat dudarik. Bertan ere, erdarak nagusi izan arren, ados. Baina gure artean sortzen ari den konpaktazio linguistikoa ez genuen ezagutu internet zabaldu arte. Naiz, dakizuenez, internet izan okerrek idazten den tokia unibertsoan, ez da? Akademiaren arauak buskatu ez ezik, hitzak berak nola mozten eta desitxuratzen diren bertan, ez da? Baizuen, ongi etorria, sasiraz eta bastarro hori, euskararen bizipoza hainongo erakusten duelako. Eta beste horretatik zer egin behar. Noski, ez diogu idazle batzui eskatuko uler dezatela gaur egun euskaraz ondo idaztea, neurri batean gaizki idaztean jakitean datzala, ezbait dukete ulertu niko. Gainera, oparotasun formalaren alorrean badira eta adibidez
bide bikaina. Euskararen sozializazioa bultzatzen duten artista beharrezkoak, eta itzaldiaren hasieren adjektibazioa izan dudanez izpide, gutxi ote diren, kopuru txikia osatzen ote duten ongi zabaldutako euskal izen ondoak aipadezadan, besteak beste, oparo bezain jator, hau da, erabat ulergarri eta gozagarri eginez, adjektiboa erruz erabiltzen dituen arkaitzkan idazlea adibidez. Twist, azken novelak, beste behin erakutsi novelan, beste behin erakutsi bezala, ez da zer adjektiboa txaiona den, gizona. Hizkuntzaren sozializazio selektibo eta azkarraren beharraz, euskara formalki aditzegi izateak hile egiten gaituelako. Konturaturik ote daude irakasleak, kazetariak, idazleak, kantariak, politikariak, apaizak. Tira, apaizak kenduko nituzken zotik. Lan hau, euskararen sozializazioa, aspaldi eta bikain egin dutelako apaiz batzuen, apaiz asko, toki askotan. Ala gipuzkeraz, nola bizkaiaz. Izan ere, akordatzen nahi naiz apaizak izan zen aparteko euskaldun batekin. Berreki oso liburu pertinente batean bildu dituelako euskarari barnetik egiten azizkion zenbait konponketa azkar. Euskara batuaren bigarren jaiotze zeneko liburu bazen naiz. Xabier Amuritza edo Amuritza badakizu eta izena norberarena dela nahi zabizena euskal zein diena. Eta hor dan Xabier ez da Amuritza, baizik eta Amuritza. Nola nahi? Xabier Amuritza modu ezin gaindituzkoan da euskara hizkuntzaren jabe. Hau da, ez da norbere gabezietatik ni bezala, ditu alabearrez abiatzen den zazi teorikoa. Xabier Amuritzak badrama barrean euskara ezin sendoago. Hala batuaz, bizkaiaz, eta ez dut mendebaleraz esango, zen mendebaleraz pentsatzen diren jatorrizko bizkaitar gehienek zizpaitak egiten mendebaleraz pentsatzen direnik ez. Nola nahi? Irakurri bazen duten, enaz-banaz biografia adibidez, Amuritza jaunaren berak idazten duen moduan apaiz gai gaztearen abenturak, adibidez, izabudua berrian, badakizue zein gozatu hartzen den Amuritzaren izkera jatorrak eta jasoari ez. Berreki, Euskara Batuaren bigarren jaiotze zeneko saiakera idatzi du, eta dozenak ideia proposatzen dituen egungo Euskara azkartzeko. Eta ez dira, seguruenik, edozein piztunek bere kauz praktika jartzeko modukoak. Baina edukiak airera bidaltzen ditu euskararen profesionalok behintzat oso kontutak edukitzekoak. Eta bukatzen joateko, administrazio hori dagozkion zereginaz hitz egin nahi duke. Zer bidaltzen duen airera gure administrazioak bere esku dituen besteak beste, edabideen, komunikabideen bitartez. Baina enuke adierazten nahi ere administrazioak mirakuluak egin ditzakenik edabideak euskara konpaktatzaile modura antolatuz irizpide pedagogiko demagun azkar batzuen bitartez. Halere seguro nago nelakorik bezala inoiz antolatu lehen aipaturiko modu selektiboetan. Izan ere, euskara kanpaina gehienak historikoki agindu eta oinarritu izan baitira. Bizi euskaraz, bezalako mezu agonistikoen bitartez. Eta ikusituko ez da erraza 2012 urtean gure hiztun komunitatea llegatzea euskaraz modu jatorrean zein jasoan bizitzea. Horregatik hiztun komunitateari lagundu egin beharko lioke administrazioak. Aukera, kanpaina subliminalen bitartez, aginduetatik aldendu eta euskara konpaktatzaile azkarra zabalduz eta sozializatuz. Hizkuntzaren beharrak sozializatuz baino, hizkuntzaren formak sozializatuz. Seguruenik, Xabier Amuritzak erakutsitako ideietatik oso urron bibilita. Baina beti ere, oso importante iruditzen zaita, ezkutatuz kanpaina horien abia puntuak izango den helburu pedagogikoa, hain zuzen barain arte egin izan denaren kontrakoa. Bestela susmoa dut eta jente asko, eta batez ere gazteak, gogaituko ditugula. Mezu agonistikoak ezabaltzaren truke, kasu honetan, pedagogiaren paternalismoa berortzen bat da. Euskararen proselitistok askotan erakusten dugu bigarren joera. Eta gure seme-alabek nahikoa dute paternalismoz euskara dela eta zorionez aspaldi daudelako euskaraz eskolaturik. Eta paternalismo hori edo maternalismo hori berratzekotak etxeak eta da. Beraz, editariko asko zorionez,
gurea esan dezagun, aspaldi daudelako euskaraz eskolaturik, Euskal Herriko seme alaba guztiak egongo diren bezala independentzia lortuko dugun egunaren biharamunetik aurrera. Horretarako bai balioko gaitu, noski independentziak akaboa. Euskarazko hezkuntza 7 lurraldetan inposatzeko. Matxinadak gertatzen badira ere, ezinbestekoa irrenuntziablea delako belaunaldi berri guztiak euskaldunduak, ondo da gaizki, askola gutxi, baina euskaldunduak etortzea. Naiz, ikusten dugunez, arazoak guztiz konponduta ez egon. Aurrak, handituz doazen neurrean, euskara jator eta azkarra airean aurkitu behar dutelako, eta momentuz ez dago garbi, Euskal Herria independentea izan da ere, inoiz aurkituko duten. Independentziaren biharamunean ere, barnean erroturik daramagun, bidaiari, erdaldunak askoz errazago aurkituko duelako Euskal Herriko airea, erda mezuez kargaturik, Euskal mezuez baina. Eta horregatik da den bezalakoa Euskal gizartean, hau da, norberaren baitan, Euskararen nagusitasuna bilatzen dugun batzuon erronka. Aukeran subliminala, ezinbestean estetikoa. Euskara, estetika izango da, ala ez da Euskararen izango. Plastika, linguistiko, gozagarria izango da, iztunenagoa, ala ez du horrela egingo. Izan ere, zer besterik izan da, zer besterik da Euskara benetan den tokietan, adibidez Zumaia, iztunentzako plastika linguistiko gozagarria baino. Nazio elebagarrean bizi bagina, Euskararen estetikaz besterik gabe disfrutatuko genuke. Baita, disfrutatzen ari garela konturatu behar izan gabe, ez bada hizkuntzaren eremu artistikoan, poetikoan murgildu garelako. Baina seguru da, ordea, ez genukela murgildu behar izango tankera honetako konparaketa gorrotagarrietan, espainolaren zein frantsesaren estetika linguistikoekin. Arazoa da, horretarako independentzia lortu beharrak zegoela, erabide modernoak zabaldu horretik, Portugalen lortu zuten bezala. Konturatu bazarete baina, Portugalen jende asko gobetu da egin bezo, espainolez baina, benetan inbidia barria. Baina zer gertatzen da Galizian, mordea, garbi egon da minoko bi aldeetan hizkuntza bat eta bakarra mintzatzen zela, deitu galego, deitu portuguez. Galegoak ez duela bat ere prestigio urbano eta modernorik badakigu, nahiz eta era berean, Galiziako risketan, badiren, milaka gallego elebakara, egunero gallegos baino hitz egiten ez dutenak, eta asko gallegos baino hitz egiten ez dakitenak. Gehienek, ondo darbizunez, peperi ematen ditu. Orduan, zertan da gallegoaren estetika egun non preziatzen da, nork preziatzen du, norentzat da ederra gallegoa. Zu egitezen etxera, Euskara, ederraren lurraldera, inork ez gintuzke kontrakoaz konbentzituko, esan beharrik ere ez dago. Zumaia herria bezain ederra dugu Euskara hizkuntza, eta Zumaia herrian gainera, Zumaia hitza bezain gozagarri zaizue Euskara, seguru nago horretaz ere. Zer gehiago behar dugu orduan? Gozagarri izan dadila, Zumaiak eta Bilbo, evidentea da zer behar dugu, eta horra beharrezko bikotea, Zumaia neska zen, zieran, eta Bilbo mutila horra, noladean, Zumaia mutila da, eta Bilbo neska, gehiago zatzen horrela. Edo mutila eta neska berdin dio, noski. Elkarri plazerra eman diezaiotela mi luzez eta zabaldadila gozamena denon barnean, ez da? Horkitu dugu menturaz, erronkari baikortasunez etzeko modua. Estetikaren konponbideak, gozamenaren bidea behar duenez, zigortuta gaude Euskararekin gozatzea. Lan egiten zuen okerraketan edaidetan zentraz gaude, ez dakit. Nola landu daiteke edo? Ustez, ideia asko konitezke eta mugu askotara egiteke, eta batzuk oso xumeak izango diateke, eta zeratzeko muketxagoak, eta leku batzutan ikusten zinen tankera honetako estrategiarik sartzeko berez, usteatzen dutako.
niretzak joango berriara esaten modu hontan dena antolatu behar denik. Baina agian, ideia hauek azpian direla, oinarrian direla, zenbait erabaki partziak har litezke berrian bertan edo bai. Eta toki guztietan. Nire dutzu zait, adibidez internet epatu da moduan, badela buru jabez norabide hortan, ez? Ari den jario bat momentu hontan. Nik egingo banu hizkuntza sailetik kanpaina bat, seguruenik antolatuko nuke oso modu estrategikoan, ez? Esanez, agian eman dezake tontokeria bat dela, baina adjetiboena guztez da tontokeria bat. Nik botako nituzke agieta, baldin badozkat edabideak nire esku, eta adjetiboak esaten baldin badugu, esan ere zake beste zerbait, ezta? Adiz trinkoak esan ere zake edo beste zerbait. Hain ez bakarrik kontu erabate linguistiko bat ikuruz. Ordan, zer egin daiteke? Nire ustez, dena egin daiteke. Kontua da, zer inspiratzen zaituen. Zein da zure inspirazioa hori egiterakoan. Eta iruditzen zait, momentu honetan, inspirazio hori horrek formala behar duela, batez ere, ez? Eta iruditzen zait, urte hauetan hori ari garela ikusten, ez? Euskara bizirik edo modu hortan buru jaberen zenbait horietan. Ez da egin alako ideia ekaitz bat egitea, ez da, ego da, ez da, gauza zuen, ez da, Denaren, ulertu dizutik azken batean. Denaren, ibiltzean esaten dizu momentu batean, hori gauzatak nago. Gauzagoa egin kasuan, zuk komentatzen dezunean, hizkuntzaren estetik hau da, hizkuntzakin gozatzea, hizkuntzakin gozatzea, lehenago komentatu dituzun zerbait hizkuntz funtzioa egiterakoa hizkuntza horrekin ironia, arra jotzea eta horra gozatzea hori importantea da. Baina iruditzen zait, hortik aparte, hori ez da erresa egiten, eremu txikiko hizkuntzek berez aurkako baldintza batzuetan bizi dira, eta hori ezin dute egin eremu txikiko hizkuntza batek egin dezakeen moduan. Ordan iruditzen geri, hortik aparte, badaudela, gizarte mailan eta talde mailan hartu behar dira erabaki batzuk, zuk hemen jartzen dituzun zerbait elementu, benetan benetako izan ditezen. Bestela, esatea besterik gabe individuala, bakoitzak modu estetiko batean hizkuntza bat, guztut hizkuntza estetika baino gehiago da. Baina ez dut esaten modu individualean, kontrakoa. Nahi hau nukena, hain zuzen, norbanakoa, individua askatzea lan horretatik. Hain da erronka handia, hain da pareta, hain da mendia dutua, norbanakoarentzat, modu berean, modu euskara jasoan zein jatorrean, bizializatea, nun eta lagundu egin behar zaion. Lagundu egin behar zaion ez bakarrik esanez, ez bakarrik agindua emanez, egin zazu, bezik eta lagundu, benetan lagundu. Gauzak erraztuz, berari erraztuz. Administraziotik erraztu behar zaion, administrazio euskalduna jarri behar dela, noski. Hori, hortaz, diskutitu ez genuk egingo, hori da, iztunen eskubide ez diskutitzea, ez da? Hori, ustez, emengo denon artean, gaindituta dagoela, ez da? Baina hortara bat inbagoaz ere, eta toko egiten bat inbaduz, Zumaia bezalako herri batekin, eta alde horretatik, pentsatu nahi dudan, egoera asko sobea dela, zer esan dugu? Lizarran baino ez da dudarik, baina baita Bilbon baino, ez? Bueno, zuek harriko zuek, noraino ailegatu zareten, eta noraino ez zareten ailegatu. Nahi esan, struktura edo egitura alde egukita, bandi maukazue, ez? Erregatean gukiko duzue. Horda, Bilbo bezala, honek ez du esan nahi, ez Zumaia bezalako toki batean, ja tunelaren bukaera daño, edo irteera daño ailegatu zaretenik, ez da ere Bilbo bezalako toki batean ezer egiten ezanik. Bilbo ere badago jendea modu jatorrean eta jasoan, biziana, euskeraz, nola bai, eta bata zein bestea nahi gainean jarrita, funtsean dagoen barne gatazka hori, hizkuntzen artekoa, ne ustez bertan da, eta
ezin dugu ez ikusiarenak egin, horren horrean, iruditzen zait, hori hor da. Nik gatazka dagoela badakik, eta nik ere zanatza dukat gatazka gutugutua egiztagoena da gu gari gaur egun 21. Hemen gure artean lehenago komentatu duzela, bakoitzaren barnean bizi dira euskara eta erdera bat eta momentu jakin batzuetan individu bakoitzak, gizarte bakoitzak autu bat egiten du. Eta autu hori askotan da, gaztasunagatik, gaitasuna handiago dukala hizkuntza batean arabesteratzen, baina batzuetan auto hori baita ere da inguruak hortara behatzen zaitutako. Ingurua zer egiten zen? Ingurua da, ez dakit, nik pentsatzen edan da, adibidez, Bilbon euskeraz bizitzea asko zailagoa da, baina. Eta horren hori askotan, Bilbon euskeraz bizitzea ez da bakoitzak izan dezakeen hizkuntza hori estetikoago edo ezen estetiko erabiltzeko gaitasunean araberakoa, baizik eta ezakit, baldintza gizarte baldintza batzuetatik. Eta gizarte baldintza horietan nola egiten duzu. Ni hor nago, neurri batean eragin ditekeela, erabileetatik eta halako lekuetatik eskaintzen zezkikun eskaintzen zezkikun baliabideak askoz naturalagoa, jatorragoak, eta ez behar baduna eskuitatzen du bezala, zuzentasunean, ez dakiz zerretan inarritutakoak, espresibidearen maila batean, askoz ere arma gehiago mango balizki dute, baina hortik beste paso bat eman behar da. Baliteke pausu horiek neurri batean eman izan aldez aurretik, eta hala da guztiz ez lortzea. Ez lortzea bilatzen gari garena. Bilbon, euskaraz bizitzea, egin bazan. Neurri batean, ikastola doazen ume guztientzat, posible da neurri batean, ez? Edo bentzet, hizkuntzaren bitartez, baude euskaldun duta, eta zer. Eta zuk uste duzu hori izlatuko alitz Bilboko administrazioa, gaina, ez da hain erraduna, zentzu horretan. Normalean, baina mazoa, zualetxera toki gehienetara, ituko euskaraz hitz egiten dizuna. Ustez, askoz eraginkorragoa da berez, erdalaren presentzia edabilen bitartez, denon baitan barruraino sartuta dagoena, eta segurenik ez Bilbon bakarrik, eta Zumaian, ez da, toki guztietan. Eta hor da, horri aurren nola egiten zaion, espaldin bada forma maila, estetika, forma maila, gauzak erraztuz eta airera botaz, ia instintiboki eta zuzenean iztunak har lezakeen eredu bat, ustez, hori, zute zaten horrekin ere egunetik egunera gauzak aldatuko diratekenik, baina hori espada bidea, ustez, gainerako bideekin lortzen ari garena da asko, zenbait kasutan, baina beste kasu batzutan ez da horren beste lortzen. Eta beti gelditzen da, azkenean, tensio hori dagoenean, erdara, euskara, zenbat aldiz gauzten da erdararen alde. Gehienetan, ez? Ordan, egoera diglosikoa, ez? Frantzin bezala nahi dugu gertatzen. Hori ez? Ego Espainin bezala. Baina legia da kasu batzetik. Legia, zer hori ez da zerre. Hori da egoera diglosia ditzen zaio horri. Egoera diglosikoa existitzen duenean badago hizkuntza bat besteen gainetik, eta norberen bikostasun hori ez da baizik eta bizi irauna izate hori. Askotan euskera gandu inberra dago, bizi irauna izateko. Jendazko gandu euskera ez hola airetik, behiz eta debekatu indiotelako frantzin ez bezala. Eta frantzin zagatik egiten da, bain frantzio zuen frantzesez. Ez? Zergatik egiten da gaur egun frantzesez. Ez orduin, baina oaine bai konstituzio bat dago, espainola. Ez? Konstituzio bat dago hemen, ez ginak egolako problemikan, jende guzti jaingo duke, eta eostein tokita sartzeko derrigorezkoa izan duzan. Orduan derrigorezkoa izan da, 20-hogeita marriko kasuan, poblazio guztia eguneko 90 euskalduna izango dezake. Osa ez dago teorizatu beharrik nola
ariketak herriari jarri barizko egiteko eta gaurian egiteko ez da zer lantzeko, ez? Osa, jarri bat dena da, egoera politiko bat, ez? Situazio politiko bat, entorno bat, nun horren noratu duen. Oiga, baina ez da beste dugu, hau, da, Frantzi daukana, o Itali daukana, Portugalen, ez, lortu zuten, baina, guaine, hoi jartzen maizu, jana hori, ez, alimentu hori, hortik horatu egiten da, ez, bi gauza diferente eta izinatela. Baina, baliteke, lehen aipatutako batik, berandu xamar izatea. Berandu xamar izatea, horretako. Bestia bezala izateko. Ez independentzia lortzeko eta estatu bat. Bestia bezala izateko. Ez bestia bezala izateko. Naiz, besteak bezala bilakatu, berandu izatea hizkuntzarentzat. Zuzu? Bueno, baina... Beste toki batzutak baina hori izan dike. No? Baina ez da base ikusirik. Behar diana. Baina planteamentua da, intuizio hauek dira, ez? Nik ustez, kontutan hartzekoak independente izan aurretik, baina baita independentea zarenean ere, lortzuzu? Baina, nik zerot, azento jarri nahi nuen, independentziak asko eta asko lagundu gola, pixka bat, ez? Hori ez, legiak, berak, ez? Hizkuntzari berari, ez? Sustengo ematen, no? Ez da, elemento neutro bat, lehentzako da, elemento zentral bat. Nik ez dut ekarri ikusten. Ikusi, aldabenen nazkau adibidek, Espaini zenek ez daki Espainioa. Kontrako adibideak eba duen diak, Itali zenek ez daki Italia. Irlandan zenek daki gaelikoz. Irlandan nork daki gaelikoz. Bueno, baina Alemani da goteko urtebetiak ikasi barreko alemana. Ez? Eta inor ez daki jatzen. Ez da revoluziorik horregatik, ez eizu inor gainia botako. Deitzen, hori egingoek, aldabenekoek, eta ez da gertatzen ez zer, Espainin derrigorrezkoa dutelako denek gaztera jakitia plaza bat hartzeko. Han ez da inor revelatzen, zergatik revelatu behar da hemen. Ez? Bai. Nik uste oso importantea dela esaten izana, eta urte asko da batzagu hori aztertzen ze garrantzia duen estatuen politika, hizkuntz politika esplizitak, inplizitak edo dena dela hori asko aztertu da eta inork ez du zalantzan jarriko horregapan eraginak. Baina, abiatu dira momentu batean, non badakigun Europan begiratzeta, nahiz eta independente izan, honek esatu bezala, ez dira gauzak automatikoki gertatzen. Irlandako kasua, larria do, baina momentu honetan, Lituania, Estonia, Baltikoetan nagoen arazoa, independentea izan da, euren hizkuntz gaientzeko izugarri handia da. Eta iritzen zen momentu honetan, nik kapote bat edo. Aipatu nahi nuke zer atentzioa ematen diken, batez ere feminen zer ekarpen ikusi dioten nik feminen diskursuari. Eta da zuzen, jakinak bat ditugun gauza horiek, hau da, zer eragiten du euskarari aurrera egin ezan, esate baterako. Denok dakigu, ez dakit bat, hain beste jende barik ikasi du euskaraz. Eta zer da, eta pasela 30 urte, eta horiek ez dut erabiltzen. Alarma batzuk iztu dira. Ez da automatikoa. Guk pentsatzen dugu, hau gertatuko gara, baina ez da gertatzen. Eta tortzen da Fermin, eta beste batzuk pentsatzen hasita ziren, ez, hemen emozioak sartzen dira, hemen badago beste zerbait indartzen ez deuna, jokabideak, ohituren aldaketa zezaina diren, psikologia, abarta. Eta Fermin etortzen da, eta esaten du, ojo, estetika. Estetika, eta nik galdetu nahi nioke, honi lotuta. Ez ote dezun estetikan bildu modu provokatzaile batean, estetika hitza, zentzu polita itxusi horretan, emozioen mundu guzti hori biltzeko. Nik daukaten sensazioa bida, pizka bat, zen bestela oso kontundenteak biltzen zezkita egiztapenak, ez? Estetik, egiten zait, bagatela, jodezuna puntu oso sensible bat, eta jende asko laguna behin bueltak ematen, baina esateran kontundetein estetika polita da itxusten, ez? Baina ez da polita itxusia. Estetika da hitz objektibo bat. Ideia hauek biltzeko balio duen hitzak edo kontzeptua, forma, plastika,
zer da? Estetika. Agian ditzen zitzaion beste modu batez, edo forma fondo, beti ere horretaz egiten dago. Eta estetika provokatiboa iruditzen zaizu edo zailo norbaiti izan daiteke, ez dakit, azaleko izatearekin edo lotzen dalako, superficiala izatearekin, baina estetika ez da estetika da itxura, besterik ez da. Ez dago asmo provokatiborik, estetika hitza hautatzea, erabat kontzeptuala. Esan da, gozamenarekin, aukeratzen dugu hizkuntza bat bestea, gozatu egiten dugulako batean bestean. Erraztasun aldetik, edo... Hori da guri berrozu zeguna, konparazio benetan borrotagarrietan sartzen garela. Zupezatu duzu moduan, hemen legedia aplikatuko balitz, gauzak aldatuko dirateke. Nire iruditzen zait, hizkuntza askoren barruan dagoen tensio hori, bi hizkuntzen artekoa, nola erdararen alde jausten deneiz, behin eta berriro, zenbait kasutan, naiz, jente horrek ikasi duen, naiz, jente horrek badakien, naiz. Zergatik, oso zaila zegulako modu jatorrean euskeraz bizitzea, askori, zupezatu duzu, baina hori da legediagatik dago, legediagatik da Zumaia, legediagatik da Oñatin, legediagatik da nire etxean, legediagatik... Eta gaina edertasunarekin lotura ederra dago. Edertasunarekin lotura izango litzateke denon nahi deula ederra izan. Eta euskerak ere nahi deula ederra izan. Erakusten diute, ederra izateko, bizia izateko, errainek, superviventzia bezala, jendeari iten zaio, indartsuena alde. Denon barrua ari da espainol bihurtu nahi da. Borroka hori, bitako hori da, nahi duelako, bizi daule bezala, bizirun supervivente, basiko bezala, nahi dugu fuertiekin. Horrek, eta bestaldetik daukagun batzazka, zuzenak izan nahi duela gure gurasoek eman diutenakin. Gatazka hori da, ez da ez. Edertasuna da, nik ez diot dotoresekin ibiltzia, hori da ez, beti protestan gabiltz. Beti galtzen dugu, edertasun hori galtzen dugu protesta egiten dugu nian. Ez beti gabiltz protestan. Ez da gizetek ez digulaten ditu, ez da gizet. Eta hor edertasuna hor galtzen da. Estetika ez da edertasunaren sinonimo derriko. Gire ez, horokor. Estetika da, ne ustez, gertuago dago forma egoki batetik, bat izatetik, derrigor izatetik baino. Norberak sentitu behar du, erabiltzen ari den forma hori, forma lingüistik hori, egokia dela. Eta autorea? Autorea, ala kontrakoa, ala agresiboa izan daiteke, ala baldarra izan daiteke, bortitza izan daiteke, eraginkorra. Eta hori guztia izateko formalki, estetikoki, modu bateko izan da. Hortan, bagara gauza, momentu hortan, hori guztia, guk, zuetariko asko, honak Zumaira etortzea, horako hain herri euskaldun batera batazetze egitea, mandezake tomizkan dagoela, horregatik, Zumaia Bilbo, horregatik ezarri behar da, bizka bat, gure realidade osoa, ez da? Baina bagara gauza hori guztia egiteko, tensio horren gaudenean, zer erabaki hartzen da? Espainoak aldeko erabakia. Mila kasutan. Bizi irago. Zergatik, kontua da hori gertatzen dena. Hori gertatzen dena. Nek, egitu zait, elementu berri bat esatzen duzula. Legoan, diskuso hau entzutean, konatu nahi izan bat aniz erabideen geure artean, nola bultzatu erabilera. Eta pentsatuz, erabilera bultzatzen baduna da gozak hobetok ingoriala. Zate baterako, euskaldun berriak, euskaldun zen nahi behar umeak, nola ziurtatu edo, nola lortu horiek, beren esparru, eskola esparruan, esparruetan euskera itzen ez behar nago, nola, gauza motibagarriak jarriz, bilola edo txotxondilo, antzerki eta, ez? Ez dezen bai kasutan, bilatzen dugu funtzionaltasuna. Pertsona bat ikasi bezala euskera,
edo ikasten duen hizkuntza horrek funtzio batzuk betetzen baditu, errazago hitz egingo du euskeraz, ez? Askotan hilik gago zegietanik, hau ikusak berria. Itzen bezala euskeraz, hor, hizkuntza horrek bai diolako. Hizkuntza bera izan behar da motibatzen. Hizkuntza bera. Eta hor nire galdera da, zertaz aizea, medio ez? Edo zertaz aizea, euskera sinpletu egin beharko genuke, adibidez, amurizaren zerbait gaitu nire oso agarra ikitu zitzaidan, ez nire ulertu. Zertaz aizea? Berriak zein darko luke, telebistan, programetan, zein darko genituzko programa batzuk, oda hizkuntza, zertaz, goitalek balio du, ez du balio. Arazoak amaika arazo maritezke eta segun eta zertaz ari garen, zinemagintzak nekez funtzionatzen du. Eta hor arazoa zein da, linguistikoa. Jendeak zeak ekezen ikusten, pelikulak eta bat egiten ez duelako hizkuntza eredu horrekin. Ikusten ditu personaje batzuk, ari denak, batuaz, eta esaten du. Nik ez dut bat egiten honekin, eta ez du ikusten, audientzia bordo. Esatik ez. Nola konpondu daiteke hori, hobeto esan da. Bueno, nik proposatuko nuke hor sinpleago ematea gidoia. Galtzen bada ere, jatorrizkotik esan nahi kopuru bat, edo parte batzuk galtzen badira ere, nik proposatuko nuke sinpleago ematea. Pelikulen kasuan, esaten bai dazu, literaturan, ez nuke ezer proposatuko, entzatuko nuke literatura dela, noski, idazleen eremu librea, eta horrela behar duela, ez da? Eta etortzen baldin bada, zerbait simpleago edo, zenbait idazle, horren beharraz konturatzen direlako, hortan arituko lirateke, eta badira batzuk hortan aritzen direla. Ez dakit, berriari buruz, lehen esan duguna, Gutxean, iruditzen zait, berria badelaneko arrakastatxua alde horretatik, beste alde batzuei buruz, gauza asko esan litezke, baina hizkuntza ereduari buruz, edo ereduari dagokionez, arrakastatxua da. Baina, hala da guztiz, erakargarriago egin daitekela hizkuntzatik bertatik, seguruekin, bai. Baina, egia esan goba dizut, nien naiz jarri, hortan, pentsatzera. Ni iruditzen, hauek direla, pixka bat, Eia batzuk ekar dezaketenak, arlo desberdinetan, jenteak esatea, hizkuntza bera bilakatu behar da motibatzailea. Ez, zuk esatu zemudean, ezon adibidoietan, aktibideak egiko ditugu, eta horrak hizkuntza izango da katea edo, dena lotuko duena, eta normalean ez du funtzionatzen. Adin batak. Hori da, normalean ez du funtzionatzen. Zeratik, helburua aktibidadea bera delako, ez? Hordak, esatu zunean, mezua, badago esaldi formatu hori, mezua, medioa mezu, Maglujanek esaldi formatua, ez zera bat aplikagarria da. Mezua da, medioa bera, eskaintzen ari zaren hizkuntza eredua, bilakatu behar da, aglutinantea, kompaktatzailea, eta beste toki batera joatea arren. Interneten gertatzen ari da, ez dakit fenomeno bitxia benetan, zenbait tokitan, milak bizitare ikusten tokitan, baina gara joarazean, badiz trinkoekin, eta azten dira, asmatzen, erosten dut, hasi dira, trinkoak eta sortzen, funtzionatzen du. Horrek esan nahi du, eredu hori eraman behar denik berria, eraman behar denik, eta gaina ez da gauza bera, zentzu hortan, zegiten mani badugu, administrazioetik edo pentsatutako kanpainai buruz, ez da gauza bera, Zumaia, argi eta garbi. Horako kanpaina, balizko kanpaina bat, antolatzen baldin bada, airera botatzeko, ne uste sozializatu beharreko, zenik ez dut uste kontokeria badanik, zenbait hitz, esamolde, egitura, idiomatiko eta abar, airean gotera, ez dut uste kontokeria badanik. Azken finean, asko bezatuten moduan, hizkuntza bat 1000 hitzekin hitz egiten da, ez? Eta hori berriarekin gauza bera gertatzen da, jendazko ez du irakurtzen, eta zaten baldin badia duzu. Hartu berria eta hilabete batean irakurriko duzu, irakur daiteke guztia. Eta bigarren hilabeterako, ez duzu inoiz ezer berririk aurkituko, eta guztiz, jende asko, alfabetizatu zelako, beste arrezionagatik, ez da sartu euskaraz irakurtzera, ez? Honekin esan nahi dut,
pentsatzen dugu, baina mugatuagoa izan daitekeela hizkuntza zabaltzearen, hizkuntzaren forma, zabaltzearen alegin hau, baina galdetzen behazu, bueno, eta zein da zuen ez da proposamenik, ez dudara hortaz pentsatu, eta ez du pentsatuko, harik eta tokatzen etzainan arte, responsabilidade hori inoiz tokatzen baldin da, Eta beste adibidea, Severa Monizaren liburuan denetarik dago, berak ematen ditu horren beste adibide, Eta batzuk izan daitezke, pixka bat ateraldia, okurrentziak ere izan daitezke, baina okurrentzia denean berak oso garbi dauka, okurrentzia izaten ari dela. Ez duzaten hau horrela egin beharko litzateke, ezta? Oso batzuk bera oso naturalak dira eta oso logikoak, eta beste batzuk ez daizu dago da, pixka bat, eta zaita horrela ditekela. Da manual bat, era berean, esaten ari, liburu hori hartu eta norbanakoak, individuak, hasi beharko lukela hori guztia. Neuzez, helburua da kontrakoa, helburua da alik eta lan gutxien ematea jendeari. Jendeari transmititzen zaiona da oso zaila, lortzeko oso zaila den zerbait. Modu, euskara jatorrean, euskara batuan bizi behar dugula, edo bizi gaitezkela, euskara jatorrean bizi izan da. Hori espazara hizkuntzaren nola izan profesional bat, oso zaila. Oso zaila da, inguruan ez duelako baten laguntzen. Eta, hor da, inguruak ez du laguntzen. Eta guk gure buruari esaten diogu, egin behar duzu. Horrek frustrazioa sortzen du, Agente askorenan frustrazioa sortzen du. Osa, behin eta barri bat, nola, ez nahiz gauza hori egiteko. Besterik. Mila esker denoi, gogoratzen dizuet pozik jasoko ditugula zuen okurrentzia horiek edo ateraldi horiek, eta norbaiten aradugu izen eta kronometrenko depini oso. Eta bestela, eta gehiago horrengo dezuen, korreo elektroniko bilatzea dut guri, euskara, @